Eguerdion. Ongi etorri beroa, zuen festa otoitz giroan hasi nahi izan duzuen auzotarroi. Benetan ongi etorriak. Doai eskergarria izan zen Joan bataiatzailea, bere amarentzat batez ere eta herri osoarentzat. Ohitura zenez, bere aitaren izena eraman behar zuen lehen semeak. Eta gor eta mutu zegoen Zakarias, Joanen aita, jainkoari seme bat izango zuela sinestu etziolako. Semeari izena ematea, jainkoak Joanengan zuen asmoa betezela onartzea zen. Ta semeari izena eman zionean, sendatu egin zen Joanen aita Zakarias. Era guztietako esperientziak gordetzen ditugu gure memorian. Askotan gertaerek ulertu ezina, gure pentsakerak aldatu nahi ez ditugulako datorkigu. Galdera eta zalantza asko gure planteamendu okerren emaitza dira. Jainkoaren jokara ulertu eta onartu zuenean, Espiritu Santuaz betezen Zakarias esango digu gaur evangelioak. Festa eginez bizi nahi dugu guk. Eta horregatik jainkoaren asmoa eta bideak ikasi nahi ditugu. Hasi dezagun, otoitzaldi hau, pozez abestuz zutik jarrita. Zuk gabe Jesus nora, joango gara gu. Zuk betiko biziaren itzak jauna ditugu. Zugure maixo zaitugu, zugure gidari, zure hitza guretzat indar eta argi. Zuk gabe Jesus nora, joango gara gu. Zuk betiko biziaren hitzak jauna ditugu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren maitasuna eta bakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, gaur San Joan bataiatzailearen egunean argiaren festa egin nahi dugu. Sekula amaitzen ez den maitasunaren egun betea gozatuz. Hasteko eskadezagun zahartzen gaituen pekatuaren barkazioa, maitasunaren zuak berri gaitzan. Jesus jauna, egun berriaren argi betea, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, dena berritzen duen bizi poza, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, berri honeta pozbetearen iturria, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula
guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzara betiko bizitzara. Amen. Zerita bestuko dugu haintza. Aintza zeruetan jaungoikoari. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakea lurrean haren gogoko gizonei, hain handita eder zaitugulako, gorazu bedenkatuazu, gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztialduna. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Haintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zeure semearentzat herri onona prestatzeko sortu zenuen Joan Bataiatzaile santua. Emaiozu zeure herriari espirituzko pozaren doaina, eta eraman itzatzu zure fededun guztien gogoak, bake eta salbamen bidetik. Zure seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lehenengo irakurgaian entzungo dugu. Zu Israel nere morroizera, zugan dut gorespena. Oso gutxi da nire morroi izatea. Atzerrien argi egiten zaitut nere salbamena lurrean azken mugaraino iritsi dadi. Sinestu alnezake Isaias profetak jainkoaren aginduz esaten didana. Ba, entzun dezagun lehenengo irakurgaia. Isaias profetaren liburutik. Entzun uharteok, aditu urrutiko herriok. Jaio aurretik deitu ninduen jaunak,
amaren sabelean nengoela gogoratu zenitaz. Ez bata zorrotz bihurtu zidan haua, bere eskupean babestu ninduen, gezi zorrotz bihurtu ninduen eta gezi ontzian gorde, eta esan zidan, zu zara nire zerbitzaria Israel, zure bidez agertuko dut neure ospea. Ni berriz hau nioen, alperrik nekatu naiz. Alperrik eta utxean akitu ditut neure indarrak. Baina jaunaren baitan zegoen nire eskubidean, jainkoaren eskuetan nire lansaria. Orain honela mintzo da jauna. Amaren sabelean eratu ninduena haren zerbitzari izateko, Jakoben leinuak harengana bihurrarazteko eta Israel herria biltzeko. Horez jantzi nau jaunak, eta neure jainkoa izan dut indar. Jaunak esan dit, ez da aski zu nire zerbitzari izatea, Jakoben leinuak berrera ikitzeko eta Israelen biziri geldituak itzularazteko. Nazioen argitzat ezariko zaitut, nire salbamena lurraren azken mugaraino iritsi dadin. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. eskerrak zuri, gora jauna zu, harrigarriro egin bainauzu. Denok? Eskerrak zuri, gure jaunazu, harrigarriro egin bainauzu. Jauna zuk aztertzen nauzu eta zuk ezagutzen, badakizu noiz esertzen naizen, noiz jaikitzen. Urrundik sumatzen dituzu nire asmoak, ohartzen zara noiz nabilen, noiz natzan, zehatz ezagutzen dituzu nire ibilbide guztiak. Eskerrak zuri, gora jaunazu, harrigarriro egin bainauzu. Zuk eratu didazu barrena, amaren sabelean eio nauzu. Eskerrak zuri harrigarriro egin nauzulako, miresgarria dira zure egintzetak. Eskerrak zuri, gora jaunazu, harrigarriro egin bainauzu. Bigarren irakurgai hontan, Joanek bihotz berritzeko batailua hotsegin zuen. Jainkoak aukeratua izanaren notizia bikaina isilean gorde alditeke. Zuei bidali dizuet hitz hau, esango digo San Paulo, apostoluen eginak liburutik. Entzun dezagun. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan onera mintzatu zen Paulo. Jainkoak David eman zien errege, honetaz aitormen hau eginez. Aurkitu dut David, Jeseren semea,
nire gogoko gizona, nik nahi guztia beteko duena. Itzemana zuenez, honen hasitik atera zion jainkoak Israeli salbatzailea, Jesus. Hau etorri baino lehen, Joan bataiatzaileak bioz berritzeko bataioa hots egin zion Israel osoari. Eta bere bizitza bukatzera ziuanean, honela zioen Joanek. Naiz ni zuek uste duzuena. Badator nire ondoren beste bat, eta ni naiz inor haren oinetakoak askatzeko ere. Senideok, Abrahamen ondorengo zaretenok, eta zuek Israelen jainkoa gurtzen duzuenok, geuri bidali zaigu salbamen hitz hau. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Da evangeliora goaz. Israeldarren iritzi eta pentsakerak astindu ederra hartu zuten, jaunak Isabeli egin zion erruki handia jakin zutenean. Ezalgera gor eta mutu geltituko jainkoaren asmoa jakiten dugunean. Notizionak ditu beti jainkoak bere seme alabentzat. Presta gaitezen Jesusi entzuteko. Zuti jarri eta bestu dezagun. Aleluia. Denok, aleluia. Alleluia, Zu aurra, goigoikoaren profeta deitua izango zara. Jaunaren aurpegi arrutik joango baitzara, hani bidea prestatzera. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitzazunik jauna. Aurra izateko denbora bete zitzaionean, Elisabetek semea izan zuen. Jakin zuten auzokoek eta aideek zein erruki handia agertu zion jaunak eta zorionak ematen zizkioten. Jaio eta 8. egunera aurra erdaintzera eraman zuten, eta aitaren izena jarri nahi zioten, Zakarias. Amak ordea esan zuen, ez, Joan izango du izena.
esan zioten, ez duzue senitartean inor izen hori duenik. Orduan, aitari keinuka galdetu zioten, zein izen eman nahi zion aurrari. Eta hark, oholtxo bat eskatu eta idatzi zuen, Joan du izena. Denak harriturik gelditu ziren. Bat-batean, mingaina askatu zitzaion Zakariasi, eta hitz egiten hasi zen eta jainkoa goresten. Beldurrak hartu zituen auzoko guztiak eta Judeako mendialde guztian zabaldu zen gertatuaren berri. Entzuten zuten guztiek beren baitarako esaten zuten. Zer izango ote da ume hau? Zeren jainkoaren eskua harekin baitzegoen. Aurra gorputzez hazten ari zen eta espirituz sendotzen. Basamortuan bizi izan zen, Israel herriaren aurrean agertu zen eguna arte. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna, Alleluia, Alleluia, Auzota arradiskideok, gaur San Juan jaia. Urtero biltzen gara egun honetan Arantzazuko auzotarrak. Ez bakarrik hemen jaioak, baita kanpon jaio eta hemen bizigarrenak ere. Egun hau ospatzeko. Egitan esan da, ez da ospatzen egunagatik. Auzoa egiten dugulako, ospatzen dugu gaurko eguna, eta San Juan aukeratu zen bere garaian, hemen bizigera nun jaia ospatzeko. Hemengo gizon emakumeon bizia ospatzen dugu. Lekuak guk uste baino gehiago egiten gaitu. Gaurko bizimodu moderno honetan badirudi, inguruak ez duela halako eraginik gure bizitzeko moduan. Oso leku askotan egoten gara, denbora gutxian, azkar asko pasatzen gara leku batetik bestera, hemendik hara eta handik beste hartara, kotxea direla eta medioa direla, badirudi berdin dela hemen bizi edo beste numeiten bizi. Baina ez, lekuak, inguruak, ikusten dugun eta bizitza egiten dugun tokiak, parajeak, sustraiak errotzen ditu guregan. Egia da, lehen orain baino gehiago zela hau. Baina guk uste baino gehiagoko eragina du biziguneak guregan. Egun batez, tokiko jai egitea ez da ohitura hutsa, beraz. Bizitza ospatzea baizik. Horrekin batera, presente egiten ditugu egun honetan hemen bizi izandakoak ere, gure aurrekoak. Eta baita biziko direnak ere. Izan direnei esker bizi gara orain, eta ezagutuko ditugunak, edo ezagutuko ez ditugunak, guri esker izango dira. Geroan, guzti horiek ere auzoa egiten dute. Eta gogoan ditugu, gaurko egun hontan. Entzundako irakurgaiei jarraituz, Joan bataiatzailearen inguruko istorioak kontatzen zaizkigu. Isaias profeta dioena, jainkoak zer misio eman dion adierazten du. Joan jaio baino
urte desente lehenago idatzitako kontua dira. Eta hala entzun dugu, ez da aski nire zerbitzari izatea nire herri barruan. Nazioaren argitzat ezarriko zaitut, nire salbamena lurraren azken mugaraino iriz dadin. Paulok ere Jesusen historia kontatzerakoan Juan dauka gogoan. Jesusen aurretik Juan izan zen. Jesusen aurrelari modura. Eta Lukasek evangelioan Juanen jaiotzaren inguruan gertatutakoak. Era batera edo bestera, Jainkoa dabil lanean Juanen pertsonaren inguruan. Jaio errotik, jaio zeneko garaian eta bizitzan zehar gertatu eta egin zituen guztian. Behar bada, gutako bakoitzak bizitzan duen misioa, zeregina, ez da denok bizi beharreko berbera. Aurrean dauzkagun lora sortago bezala, urrutitik begiratuta, antzekoak dira, berdintsuak, igualak. Baina, banan hartuta, bakoitzak, sorta bakoitzak bere historia dauka, bere berezitasun bereziak. Nork ekarri dituen, nola eginda dagoen, ze historia dakarren ekarri dituenak, en fin. Gure bizimolduare ez da estandarra. Kanpote behiratuta arantzazuko horiek. Ez da estandarra. Behar bada, San Juan eguna honetan gobite ederra egiten zaigu gutariko bakoitzaren berezitasunaz gabetzeko. Urrutitik begiratuta berdintxuk. Baina banan hasita, norbere bere familia, bere aurrekoak, bere historia errepikia zeina, norberak bere bizitzan egin dituen aukera propioak, bakoitzaren ibilbide edo bizibide berezia, nondik gatozen, en fin. Zein izaten ari da nire bizitzako nondik norakoa? Gaurko eguna ez da bakarrik, denoko batera ospatu eta kito, ez. Norberaren historia ere, propioa ere begiratzeko eta hori ere eskertzeko eta ospatzeko eguna da. Behar bada, galdera honi nondik norakoa nire bizitzan. Ez dago esaterik kolpe batean. Ez da behar bada argi edukitzen betirako. Baina bai arrasto batzuk antzeman. Eta hor garrantzia handia dute, efektibamente, ingurukoek, lekuak, familiak, etxekoak, lagunek. Bizitzan aurkitu ditudan pertsonak eta gertatu zaizkidan gauzak. Eta behar bada, baita jainkoak ere. Joan eta zentzun duguna, Joanen historia zen, bai. Baina gurea ere izan daiteke, gutako bakoitzaren, zergatik ez. Aurrez ez dago esaterik nolakoa izango den biziko duguna, gutako bakoitzak biziko duena. Baina, bai, olako egunetan eta olako ospaketetan, bizi datorrenari irekiak bizitzea. Irekiak. Joanen bizitza ez zegoen idatzita aldez aurretik. Baita ere modu berrian begiratzea jakitea gainera. Betikoa modu berri batez begiratzea. Argitasun berriak sumatzen ikasiz, begiratzeko modu berriak ikasiz ere bai. Belaunaldi bakoitzak, pertsona bakoitzak momentu diferentetan bizi da. Eta momentu diferentea bizi behar ditu. Eta momentu bakoitzea bere begirada berezia. San Juanek hala egin zuen. Dena ez zitzaion emana izan. Berak bilatu behar izan zuen eta aurkitu. Eta Jesusen aurrean berriz ere
dena irakurtzen hasi berriro. Guri gertatzen zaiguna. Ospa dezagun gaurko eguna hemen Arantzazun bizi izan direnak gogoan hartuz. Baita itorriko direnak ere, oiei irekia biziz. Eta orain hemen gaudenak onartuz, festa egin dezagun. Esker honez, eta baita esperantzaz ere. Zutiturik, egin dezagun gure fedea aitortza. Sinesten alduzue Jainko baita ahal guztiduna zerulurren egilea. Sinesten dut. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten dut. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatue barkamena, hilen piztuera eta betiko bizia. Sinesten dut. Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizirako. Amen. Eta jaunaren aurrelariaren festaburu honetan, aurkez diezaizkiogun jaunari gure eskariak usterik onenaz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliza, Aita santu, gotzain eta kristau bakoitzaren alde. Beti bihotz berrituz eta jarrera zintzoagoz bizi gaitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Auzoko gure familien alde. Gure sinesmena berrituz, gizalege sakon eta ederrean bizi gaitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Sufritzen duten guztien alde, pakearen alde, gure etxeetako gaixoen alde, beren sufrimenduak Kristoren zerbitzura jar ditzaten, Jainkoaren esku daudela sinetsiz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Eukaristia ospatzera bildu garen guztion alde. Gure artean bakea, bihotz zabaltasuna eta senidetasuna ugaritu daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun aita gure eskabideak eta izur zure maitasuna mundu guztiaren gainera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zure rukizko begiak ama, arren itzulizkidatzu.
negarrez dago seme gaxoa, gozatutzen badakizu. Ama zara ta semen alde, zu zer egingo ez duzu. Gure samina gozatutzeko, zaude bai horraran zanzu. Jauna, lora sorta hauek eskuetan hartuta etorri gara gaur zuregana. Udari hasiera eman diogunean, zure bedinkazioa eskertu nahi dugu. Zuk egiten dituzu gure lurrak emankor, zuk ematen diezu bizia izaki guztiei, zuk edertzen duzu fruituz eta loraz gure bizitza. Zuk emandako duain ederrok zuregana ekartzean, jaso ezazu gure bedinkazio eta gorespena. Eta lora hauekin batera, geure burua zeure zerbitzura ematen dizugu. Bedeinka lora sorta hauek eta bedeinka gaitzatzu gu ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hortikan zaude Euskal Herriko, seme gaxoen begira. Gaur zure seme horien kontrako, etxaiak ugari dira. Zugana gatoz ama maitea, zure mantu behar gira, isure zazu zure indarra, Euskal bihotzen erdira. Ondamendaren lainotan dago, beko munduari ez. Mendi santuko eguzkitara, gatozkizu bizi nahiez. Gure bizita itxaropena, zu bakarrikan zarenez. Eutsita salbagaitzazu ama, zure arantzorren babes. Bedinkatua zu jauna zerrulurren jangoikoa. Zure eskuzabaletik hartu ditugu orain ekarri dizkitzugun ogi eta ardo hauek. Lurraren eta mahatso onduaren indarrak eta gizon emakumeon lanak sortuak. Hauexek egingo zaizkigu biziaren ogi eta betiko zorionaren edari.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoak goresteko eta gizakiak salbatzeko. Emaitzez bete dugu Jauna zeure aldarea, San Joanen jaioteguna egoki ospatzeko. Berak esan baitzuen munduaren salbatzailea hurbil zegoela, baita erakutsi ere ura etorri zenean. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonei eta beti guk zuri eskerrak ematea, Jauna aita guzti santu, Jainko ala guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Honen bidegile eta ama guztien semeen artean handiena den Joan bataiatzaileagan zeure miragarriak goresten ditugu. Jaiotzan poz handia ekarri zion munduari, eta jaio aurretik ere amaren sabelean jauzi egin zuen pozez, gizon emakume guztien salbatzailea etorri zitzaionean. Profeta guztien artean bera izan zen, Jainkoaren bildotsa ezagutzera eman zuen bakarra. Berak bataiatu zuen Jordan ibaian bataioaren egilea. Urari salbamen indarra eman ziona, eta odola isuriz egin zuen aitormenik handiena Kristo Jaunaren alde. Horregatik, zeruko indar guztiekin lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri Jainko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, diren guztien Jainko Jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizkira. Osana zeruko dedikatua, Jaunaren izenean datorrena. Osana zeruko Santu zara bai Jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, santu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren
misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batea. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Gogoan ditugu auzo hontan hildakoak, gure aurrekoak. Baita beste hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Juan bataiatzailearekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeru eta zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruak bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordenei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzeri. Jauna, atera gaitzatzu gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko biziaren itxaropenean, zure Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den, zai gaudela. Orain eta beti. Jesus jauna, zer horrek esana da apostoluei, bakea uzten dizuet nere bakea ematen. Begira zure erizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu erizari, emaiguzu guri, bakea, eman batasun. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen.
jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiogu bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna, Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. erruki jauna, Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiguzu bakea. Hona hemen, jaungoikoaren bildotza. Munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Gurekin egon, gurekin jauna, kanta dezagun denok. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldutan gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Zertaz mintzo zineten bihotzilun, ibili zola bihotzilun. Ara Jerusalemen eren egun, Jesus hildela eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Egin dezagun otoitz. Zerutar bildotsaren mahaian indar berritu gaituzu jauna. Egizu, Joan Bataiatzailea santuaren jaioteguna pozez ospatzen duen elizak, ardezala bere salbazioaren egiletzat, Joanek etortzekoa zela aldez aurretik iragarri zuen hura. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Gure bizikerak helmuga zuzen eta zintzo bat daukanean, eta ondo oinarritua dagoenean bakarrik asmatzen du bizitzen. Jainkoa nor den eta ni nor naizen jainkoarentzat jakiten dugunean asmatuko dugu bizitzen. Eta bizitzen asmatu dugunean sortuko zaigu egiazko festa bihotzean. Eskerrik asko, zuen festa sortuko ahal duzue Jesusen laguntzarekin. Eskerrik asko, zuen presentzia
eta jai eder bat ospatu denok. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedenka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Arantzazuko amaren bila, zeruerrekin handia. Kendu pekatu danen arantzak, eman jaunaren grazia. Eman jaunaren grazia. Agur zenuen edertasuna, arrosazuri gorria. Amaiturien lore bikainez, jagoiko berak jantzia. Arantzaldean, arantzagabe, arantzangora jaikia. Agurra martxo, Dios mingunia, grazi beraren jargoia. Grazi beraren jargoia. Zoazte jaunaren bakean, Eskerrak